Berriro egunon eta ondo izan denoi. Bueno, komunikazio hau kartera batzun aurkezpen oso laburra da. Bata, ekoizenak aldaketa fonologikoentzat erresolosoak direla, oso gutxi aldatzen direla. Beste bat, Espainia eta Portugalen leku izen askoen itzula absurdoa, han eta hemen errepiketzen direnak, ez direla berriak, oso zaharra baino. Eta beraien esan nahiak, ulergarria zirela denbora haietako biztanle edota igarotzaileentzako. Beti esaten dugu biztanle baita ere zen igarotzailean. Zein hizkuntzetan bataretu ziren toki horiek? Gero eta aztarna gehiago dauz esateko euskararen antzekoa zela. Euskara zaharren erro asko azaldu dira aspaldi honetan eta honi esker esan nahi askoen koherentzia nabartzen ari da. Garapen horiek erakusten dabe birotzat tradizionalki izoten ziren izen ardatzak ez direla horrela. Eta Iberian epigrafiaren transkizioa eskuineko pistak danik ere ez. Era batera nahi nuke gai garrantzitsu bat transmititzea. Euskara bezalako hizkuntzen ikerketa arkeologikoa beharrezkoa dela, eta hori lortzeko hainbat disiplina saiatu behar direla, eta gogo, talan modu ireki bat dinamikoarekin aritu, gure gaurko kulturak ukatu egiten dabena. Beste batzuk esan dabena. Badira, laumende baino gehiago, Baltasarretzabek iradokizuela, ele espainolaren jatorria kantabroa, hau da euskera, edo iberoa, zela. Eta oso posible da, bera baino aurretik, beste batzuk proposatuko zuenik gauza bera. Hori buruzko, landu daben jakintzu edo ikerle moderno guztien artean argiena, William Humboldt izen da. Duela 100 urte esan zuena, leku izenak gai berezia dira azterketarako. Baita ere, lehena da esaten toponimiako izenak beren esanahia propio dutela. Eta idazle klasikoak, Plinio, Pompoio, Mela, Estrabon eta abar utzi dizkiguten Iberian hiritako izenen transkrizioak ez direla bat ere baliogarriak ikerketarako. Egindako hamaiketzu zoritzarreko aldaketagaitik jatorri izen horiek beraien entzupiderako desatzegina eta ahoskatu zaila zirelako. Duela 2000 urte inbaditzaileentzako ede bat askoz txiruagoaren izturentzako. Akatz honen ondorioa eskor izugarria ekarri du. Ze praktika oker baten erabiltasuna mendetan zehar analisi prozesu agor bat eman du izen baliogabekoak hausnartu eta mamurtu ondoren behin eta barriro. Zerrenda horien toponimo batzuen itxumustuan harturikoa artean, adibidez, Emiliana, Albarun, Antonianu, Aracillu, Barotrebes, Arriaka, Barnacis, Cesar Augusta, Calagurris, Castulo, Cervaria, Ilípula, Garufna, Lacipo, Laconimurri, Laecuris, Lastigi, Divisosa, Lucentum Maiorito, Mentesa, Mirobriga, Olbúrgula, Octaviolca, Orentum, Orniacus, Pretaures, Salarias, Isapon, Salicum, Tolertum, Trifinium, Turgalium, Urbiaca, eta mileta, irurun, horren guztiak, milioi eta 300.000 Espainiako izenen aurka azterketa bat eginez, ez dira aurkitzen Arriaka, Mentesa eta Urbiaka baizik eduki antzekoa daukatenik. Inondik ere, Ianus, Curis, Lium edo Akusen antzekoak. Zeintzuk ez, markatu. Barriro? Izulpen haitzen ari. Zeintzuk aurkitzen izen? Aurkitzen dire bakarrik, Arriaka, Mentesa eta Urbiaka. Itzula aportet daukaten, bakar. Hau, darma bata, erakusten dulako, gure jakintzu gorenak, mendetan zehar osorik okupatuak izan direla datu ondatuen gai lanean. Hala da, ez da harritzekoa, arlo honetan aurre asko urratzik ez egotea. Bestalde, Iberian epigrafia alegina minimoki baliozko transkriziora iristeko ebazpena gizon bakar baten lanean esartzen da. Hala eta guzti, lan hori ez da analisi kritikoak jasatzeko gai. Esandekoaren gandik, behineko proposamen edo albide batzuk lor daitezke. Lehenengo, zitekela. Goimaileko erronkasko ikerketa bat ezin da oinarritu
jaio ordutik ustela den material baten. Ez da era, frogatu bakeko transkripzioetan. Ehundaka izen horiek toponimietatik, guda, kroniketatik, erregistro zibiletatik, edo konbentuen kontabilidetatik ataritakoak ez dabe balio erronka honentzako. Negargarria da, asmo kritikoz irakurtzea Espainia eta munduko erreferentziazko eta ospantzuentariko filologo bat Espainiako hizkuntza loturiko gaietan Ramon Menéndez Pidal etzigarria bere filosofia aurreritziz beterik dagolako eta hori ez da zientzia. Adibide batzuk, aipatzearrean, Espainiako hizkuntzen aita moderno honek amairurarte urretz etimologikoak jolasten du 1300ko Madrid izenera heltzeko. 10 edo 12 pausutan Mazeritotik sortuta norberaren burua botateko. Hor, idurian daukazue Madrilen familiko edo antzeko izenak aurkitu dotezenak 114 dire. Madrid, Madrilejos, Madrilillos eta Madrilen zati handi bat daukatenak. Ez da Madrile, ez da bakarrik gure Espainiako kapitala. Baizik beste 115 dira leku izenak. Madrid ez dator majoritotik. Bigarren, hauze da Ramon jauna, Kastilako gallegos leku izen jatorria ebazten duena, esanez, errekokisten aldietan inoren lurrak edo jaubako lurrak betetzen zirela, Galiziasko jenteaz. Hala ere, 3 bizkainos agertzen direnak, bizkaitarrez betetutako lurrutzetatik datozela. Teoria hau erortzen da, berehala 1200 gallegos eta ondokoak agertzen direnean Espainia eta Portugaleko datuetan zehaztuta gero. Euroetatik zati bat Galizian bertan, ikusi mapa eta bukaera taula baten. Hemen daukazue, Espainian agertzen diren, Espainian baita ere, Kanariasen agertzen diren gallegos. Nork pentsako luke gallegos Galizian bertan dauzela, edo Cadizen, nork betetuko dau teoria hori Ramon Menéndez Pidalena. Erortzen da, daturen aurka, berehala. Bigarren zitekela, egia da izenak aldatzen direla. Eta egia da, lege fonologikoak eta fonetikak daudela. Batzuk egonkorrak, baina aldaketak ez dira lege. Izen asko ez dira aldatu, edo eta oso gutxi aldatu dira. Hau zehazteko, 100.000 antzeko izenekin jolastu behar dugu. Ezin da, evoluzioaren teoria bat esarri laudato epigrafikoen gainean. Hirugarren arrazamendua. Leku izen artean, egon arren erderaz, frantzez, italianos, izen pertsonalak, santuenak eta gauza arrunten egiazko itxura daukatenak, eta zentzu ematen dutenak, adibidez, Espainian topaten direnak, Ballesta, Braga, Casilla, Gallina, Gallego, Ibero, Iglesia, Jardín, La Mancha, Lámpara, La Rinconada, Miguel, Obispo, Oreja, Oso, Palacios, Paul, Piojo, Reloj, Santa Maria, Balbestea, eta bar, izen oso zaharrak dira, eta jatorrizko hizkuntzan zerbait oso bestelakoa esan nahi dabe. Espainiako gorputz zientifikoaren zidorrak ulertzeko San Isidoro eta Godoaren Espainiara musulmanen aurrekoa itzuli behar gara. 3 hizkuntza baino ez zirela baliogarri zientzitarako. Hau esan zuen San Isidoro, griegoa, judua eta latina. Eta idea honek bogatu dau ia 2000 urteko ikasleen ikuspegien. Emaitza, jakintzuen gizaldi askoentzat ez da egon beste. Ez dago beste mundu zibilizatua gizan antolaketa, abstrazioa edo adibes aurrerako munduan. Ez da ere beste hizkuntzetan 3 horien parte. 19. mendean indoeuropear teoria, hasieran indogermaniar teoria, asmatu zenean, inongo oinarri zientifiko badik. Barriro euskera hizkuntza baztertuta utzi zen
ikertzeko baliabideen eman dezaken estrukturari. Hemen daukazue, toponimako leku berezi bat. Hau da, Castillo de Oreja, Toledo. Espainian, oreja, 114 oreja aurkitu dutez. 114 diren edo Madrid badira hori, baina euren beste oreja. Ez da inondik ere belarri bat. Oreja da, hor aixa da, hor da, elevado, distinguido. Hor aixa da, peña elevada, peña distinguida. Laugarren zitekela. Geltoi, antzinen zelta. Gizarte hau da, gizarte finkatua, nekazaritza biziena, hiria beratzak eta jakinduren konzentrazio sortu duena, batzuk esanetan, 9.000 urte drama, onartu du arte eta zientzia. Baina luze lehenago, segurtasunez duela, 100.000 urte, gizarte bat, sapiensen antzekoa, zabaldu zen Europa eta aldamenetatik munduko bazterra bidaiatzen, moralaren eta zientziaren oinarriak esarten, eta lege eta zientziari ditunak berizten. Lekuak herrietan bihurtzen eta izenak ematen. Euskara, lehengotariko korapioa da sare honetan. Beste ikuspegi bat emanez, azpitik ulertzeko, gizartearen prozesu bat luzedana, eta ez bakarrik egungo oinarritutako azken 2005 urtetako bakarrik. Lekuizenak ez dira beste guze bat hizkuntzaren aztarna geologikoa baizik. Eta behar bada lekutan ugeria, 10 izen arte kilometro karratuko lurralde batzutan. Hau da, nire laneko gaia hau da. Espainiako mapa eta Instituto Geografiko Nazionalen zerrendak, izenen zerrendak. Honekin heltzen az, kilometro baten hiru izen arte. Ataratzen. Izugarrizko kopuru hau, onomastika eta heraldikako izenez lagunduta, baita ere euskalkitatik atariko hitzak ahaztu barik osatzen dabe database bat egokia dati, latin, zelten, germanikoen familiak eta sanskrito, tokario, hitita, arabe, judeo eta tamasik hizkuntzen aurka jarrita, analisi azterketa sakon bat hasteko. Analisi hau beti joan behar da orokorretatik berezira. Ezin gara analisi bat hasi izen batetik, izen askotatik baizik. Eta bidai guztietan eutzita izan behar da ikasbide nagusi batzutatik astronomia, geografia, geologia eta geotenia, mineralogia, kristalografia, animalien eta landaren biologia, ozeanografia eta hidrologia, ekologia, meteorologia, fisika, kimika eta matematika, arkeologia, nekazaritza eta basogintza, metalen teknologia eta beste teknologia batzuk, ehun, konserba, eraikuntza, garraioa, arrantza eta guda, aberegintza, ontzigintza eta itxasketa. Filologia eta filosofia eman dezake beraien baliogarria. Gaia da, erudizioa gehiegi espezializatu dela eta deriba honek ekarri du epeluzean kalte ugari. Unibersaltasunen bokazioa galtzea eta sortu dauz geto antzeko ingurua, hain iragaz gaitz eta endogamoak misiorik arduretzuena asturik. Goian aipatzen den metodotik aparte, ezinezkoa da aurrerakuntza. Izen bakuretik hasi eta esan nahia ataratzeaz, alegindu mitologia, historiografia, etika edo nortasun gorespendua batetik, historia aurreko gizakien nola pentsatzen zuen antipodetan dago. Pagelen eritziz, Iberiaren motetako izenak ez ziren aldakorrak izango. Izen hau agertzen da lehengoz, Herodoto, Kristo baino 5. mendean aurretik alditan. Gerotxoago Eskiloren bertsotan eta handik aurrera sarritan gertaera hau akulatzen du esan nahien topaketan. Goazen 3.000 urtetako urteko bidalitxu bat eitzera. Orduan, Iberia ez zen besterik Espainiaren Mediterraneoko ertze bat, ertze estu bat baizik. Hau da. Ibai hori, hau mapatatik bakar gara bidea, horiz erreka biek hor daude, diru, bat frantzin daudenako horripinita. Badakizu ezein da Nebro eta bestea dagoa dalkibil. Zaiatzen bagara,
baina mundura itzuliz gure Iberia ez da bakarra. Hirugarren mendetik aitatzen da Kaukasoko Iberia bat. Zeratzen bagera, hurbil dauden herritako bezalako toponimia, Portugal, Frantzia, Italia, Tunisia, Malta eta Marroko antzeko leku izena agertzen dira. Adibidez, Frantzian akitanean dau bat Lak-Siberia, Marrokon Siber eta Siberne, hainbat Iberri, Iber, Kiber, Siber, eta Italian Iberia eta hainbat Tiber. Espainian gauza asko zerrezagoa da, biko toponimia zerrenda handietan topatuz. Iberiaz badau, Cerrado Farelo, Lugo eta Coruña bitartean. Iberaz, uhartearekin ondoan. Hiru dau, hiru Ibero, Iberos, Iberondo, eta ia un familia horitako izena. Siberia, Siberio, Ibi, Ibiña, Ibiza, Irla, Ibiza, Debako, Baserribar, Ibizar, eta bar. Ikusia baierako taula. Iberia osatzen duen morfemen alorrera, itzuliz, Mediterraneoko lurraldean, ugariak eta aldatu gabeak dira. Euskara joten badugu, ibaien izenen kanonikoa, Ibei, da. Benetan, I da, ur, eta bae da egungo mugimendua, korronta. Ia atziki, ugaritasunena. Garbitan, ibaia da uraren korronta lotu gabekoa. Ibai hau, ero atzizki, adjetibogaz, maiztasun dena, joera iraupen idea daramana, kombinatuz ero ez da besterik benetako ibaia baizik. Gaur egun, izate hau horrela bada, gautitu eda 6-8 urte, Mediterraneo ingurua presak urtegi edo zein herrilan urak erregulatzeko bari, Ebro ibaia ziur zela ibai bakarra 2000 kilometroko kostan. Batez ere, Frantziatik Portugaleko erreka, Buga, Flavia, Besos, Tordera, Foix, Llobregat, Sec, Palencia, Turia, Zúquer, Serpis, Jalón, Riusec, Algar, Segura, Almanzora, Andrax, Arda, Guadalmedina, Guadalhorce, Guadalairo, Osgarganta, eta beste dozena bat, Guadalquivir doazenak, ia urtero, jasatzen dabe, lehorte itzela, eta horreitzik ezin dira deitu ibai. Horrek, ibai guztiak edo arreka guztiek, erabili dutuznik, ikusteko hori egia dela. Iberia landu ondoren bigarren toponimo Iberiar garrantzi eta antzinekotasun egiaztatuta duna ezin da besterik izan erromatarren Hispania, egia esan Espainia, eneikaz, ene gurea data. Izen euskaldurutza, gaur egun euskotarrasko atzerritzat hartzen duguna. Espainia horrela edo nahi den moduan idatzita, leku izen arrunta da, Iberiar penintzulako karetsu zatiak. Badakizue, ia erdia Espainiakoa karetsua dela. Esan daia, aiz izugarria. Espa, giegikeria da, hiperbole, gauze izugarria. Eta ja, aitz moztua. Litekena da, aitz Gibraltareko aitza, izango zela Afrikatik ikusita, bestaldeko kostaren erreferentzi nagusia. Beste antzeko izen eta irudi berezia da Espainiako aitza Murtzia. Espuñako aitza Murtzia. Azken 3 mendetan, jakintzu batzuk eta isolatu batzuk lehiatu dabe, euskera izan leikela oinarri, ez bakarrik aipetu hurbileko hizkuntzen beraien artean latina, Espainiar lekuizen askoen baizik. Baina beti eraso dira kuarentenari piniz edo barregarrituz. Aldizarretan nahikoa zen latinin hizkuntzaren ahalmena konparatuz, hartzain, baserritar, erremendari edo marinel tristen elez, edo geroago zuzumoa sartuz zukar nazionalisten ondoria zelan da. Izan ere, 18 eta 19 mende tartean, hainbat jakintzu nazionalak, Larramendi, Mogel, Astarloa, Erro, Erraz, eta baten bat, atzerrikoen artean, hasi ziren erakunde bat, euskera zabalago eta sakonago ikertzeko, inoiz ez dena egin. Euren artean, William Humboldt izen da ospetsuena eta zuzenena. Baina berehala, indar erreakzionarioak asmo politikoen atzakigaz, eraso zuten mugimendu hori zeukan ospea ondatu arte. Horrela geratu ginen berriro arrakastaren atetan. Azken hamarkaden boteetan ondora elkarriz katedra gozoekin,
eta egin gitziko bizimoduz. Horrengo bertsio honek kalte asko ekar lezake, zeren eta lizentziatura eta doktore gazte gehienak hizkuntza honek berezitasun baliogarritariko baten interesa galdu dabe, komunikazioko aparte. Euskararen eragindarra gaitasuna zientziari lagunduten historia aurreko mundua bizortzeko. Alborapen edo sesgo hau badauka zerbait mistikotasun, humanistitasun eta latin eta grekoen girina abade, fraile eta kronikarien partetik. Eta ondoren denpora igesian diru eta boteren indarren bidez sartu dela hain barru, lotu arte ideia indar zentral bat jartzen duena gizon eta emakume boteretsuak santu eta lakarraren ahalmena lekuizenak ipintzeko. Baina egia ez da horrela, ez gizakien ospetasunak, ez da ere gertakeren oroigarririk, ez dabe utzi ia errastorik lurrean. Toponimia gehiena euskeraz da, eta barruan daraman mezuak dira zube baina baliogarria. Goian aipaturiko erator antropozentrikoa irrigarri bihurtzen da toponimoak eta hitz arruntak milaka agertzen diranean, eraikita euskaldun morfema eta lesemaz gai eta indoeuropear deituriko hizkuntzen tripetan erakusten da genetika bakuna. Zenbakien indarra handia da aurrez aurre. Topaten diren dozena batzuk izen hilobietatik edo kroniketatik atarikoekin. Ikuspegi barri bat agertzen da baldintzen ordez eta lege faltzuen leku tresna barri hau batzuk deitzen diona aurre euskera eta nik deitzen dutena eukere. Bere sasoian, William Humboldtek esan zuen euskal sustraietan sakondu behar dela. Erro horiek badirelako giltza itzulten orokor eta koherenteak lortzeko. Ez da oraingo ziurtasuna euskaren agregazio eta aglutinazioen ahalmena oinartzen dela. Asko, bere simple eta esan nahi bakundun sustraien. Akatza zan erro ezagutuen urriztasuna. Berriki argitarututako euskeraren ADN 1500 partikuletan azaltzen dire 1500 eta 51 erro eta ziurra da asko gehiago daudela oraindik lortzeko itxaroten erreskatatzeko. Euskeraren sustrai horiek oso zehatzak, bakunak eta zuzenak dira. Alderantziz, sanskrito eta zelta ama hizkuntzenak eskaz definituak eta hainbat interpretazioetara irikitzen dira. Prozesu historikoa itzuliz modu batean ulergarria da 6. mendeko apezpiku bat edo 16. mendeko apaizkesuita batek ez leitekela helduko ezagutzera adibidez Espainian zehar dozena luze bat lekuizen Zaragoza topa daitekezela. Hala ere, hainbeste izen ezagunak errepikatzen dira behin eta berriro. Madrid, La Coruña, La Rioja, Iglesia, Gallego, Miguel eta milaka da gehiago, Espainiako toponimiako Instituto Nazional datu basetan bilaketa askar bat egin ondoren, tokitako toponimo honek ahots bidalita gizaldira, Florida Blancoko kondeak, orain 200 urte, batur arte, benetako fosilak dira, gonbidatzen gaitzuena Herodoko eta konpainien izen kutsatuak alde batera itzitera. Bide horretik, ez du gara gaurko egoera txiruera, jakindura ofiziala latinen ganean leporatzen dabena, itur nagusiak onartuz, latin hori dela, hainbat hizkuntzen ama eta lege fonetiko eta evoluziozkoak asmatzen baldintza hori betetzeko. Orain, gero eta gehiago gara, dioguna, latine gazteago dela adibidez gaztelainia baino. Hona hemen azpimagarrietan. Lekuizen, zar gehienak adierazten dabe ingurumeneko ezaugarri
garrantzizko zehaztasuna, hau da, erreliebea, aurkitzen diren material geomineralogikoa, ura nola agertzen den, eta batzuetan landaretza eta igarotzeko, zeharkatzeko baldintza. Bigarrena, hidronimia ugaria da, baina ez da bat ere gehiena ur lezemen inguruan. I eta I antzineko morfema motetan baizik, erakusten izugarrizko uraren manifestazioa. Zerrenda horretan, oizko ibaiak ez dira garaile. Gehieni dira iturri, popa, osinak, zirristak, urbegi eta urbegarrak, urbiak, urbideak, ezeguneak, meandroak, ondartzak, urorriak, erraldoi lapikoak, urzeuziak, zifoi, padurak, laku txiki eta handiak, urbaelak, errekak, estuarioak, urtegiak, glasiarrak. Hirugarrena, pasabide, bizutz eta olakoen aparte ez dira eguraldiekin edota epe laburreko gertakeriaz zerikusi daukaten tokizenak topaten. Ideia arrunten aurka, ez dira jainkoz edo jainkotzasun harremanik daukaten izen asko. Hirietako aldamenean ezik, lorategi, solo, hortu edo karmenak aparte, ez dago onomastikari, giza zibila, militarra, erlijiosoari, erreferentzia egiten dioga. Santu izen, hipotetikoekin ere antzeko gauza gertatzen da. Izen asko aldatuta, betastizatuta, alderazio txiki beterik dagoz, eta garbik eta prozesu bat jarri behar zein. Beraz, gaur egun topa dezaken, erdera, gallego eta katalan itxuraz jatorrizko antzekoak, baina era bat esan nahi absurdo batekin. Regionalista eta nazionalista grinak erakusten dabe izugarrizko presa humiltzeko euskaldun izena beraien gustura kanonikoa eroteko. Toponimo familia osoak agertzen dira, ez bakarrik Espainiako lurraldetan, Ipar Afrikan, Europako lautadan, Makaronesia guztian, naiz Siberian. Zer esatera dator hau guztia, toponimia iberiarra, ez dela esan gaitzeko ehukada izen behin eta barrioa aipatzen diren iberikoak bezala euren artean txota bat baino ez daukana harreman zuzena jatorrizko izenekin. Casturo, Castillo, Xatiba, Oria, Mentesa, beste askoen behin eta barrio errepikatzen direnak aldakuntza gutxiz iberiar zehar behar bada erderaren itxura daukatena, adibidez, Ballesta, Praga, Casilla, Fraile, Gallego, Gallina, Gándara, Gurugu, Iglesia, Jardín, La Guardia, La Herrera, La Rabiosa, La Mancha, Lámpara, La Rinconada, Obispo, Oreja, Oso, Miguel, Palacios, Paul, Piojo, Valencia, oroan, Ballesta, ez da gudako arma bat, ez da ere errekabaten bihurgunea, ez da Braga, ere zantzi bat, edo Casilla etxola bat, eta ez Fraile, anai noragabe ibiltaria, eta ez da Gallego, Galiziatik zentorren norbait, edo Gallina egazti bat, ez jaunan delo. Alofoniaren kapritxo besterik ez da, zuzenketari itzaboteu. Horrez gain, ez dira gutxi, nahi ez, banantutako edo aldatutako izenak esan nahi erromatar, kristau edo gotikora hurbiltzeko. Amaibakoa dira san, santo, sanda, santa, sande, santu, desitzuratu direnak. Behar bada larriagoa da, ate eta ete amaierakin egindana, gutxietzi altzizkiak bezala klasifikatuz beraien esan nahia gardena mendate danean. Arrazionaltasunen indarra ala nola inposatu da lerokerian gai, eta San Isidoetatik datozen ipuin lasten ikusko dira horrela ipuina bezala. Amaitzeko, esan beharra, eunkada izen iberiokoa bezala haunartzen direnak aspaldien ez direla hitzeko soinuaren errepresentagarri, eta ikerketarako balio gabekoa direla. Benetako iberiar izenak, milioita piku Espainia eta Portugaleko toponimio zauzenak dira. Ikerlari batzuetan, euskera eta iberoen zenidetasuna,
Debarreben mailakoa da. Euskararen erro sustraiak barik ezinezkoa da toponimia eta inbeste zientzietara hurbildu. Argia promete bateko 3.000 urte itzaldian egon ezkero. Beste dik ez.